berriz, esaten dugu indarkeria matxistak aurpegi ugari dituela. Emakumeok pairatzen dugun indarkeria egiturazkoa dela. Sistema oso bat dagoela honen atzetik. Cis heteropatriarkala, kapitalista, arrazista eta koloniala. Eta erailketa guztiekin gertatzen den moduan, inoiz baino agerikoagoak dira emakumeok zeharkatzen gaituzten indarkeria matxistak. Izan ere, ondo dakigu indarkeria matxistak ez dituela modu berean kolpatzen gorputz guztiak. Eta argi dago arrazakeriak indarkeria areagotzen duela. Emakume migratu eta arrazializatuak sistematikoki babesgabe utziz. Erregularizazioaren menpekotasuna eta baliabideetarako sarbiderako oztopoak ez dira kasualitatea. Politika arrazisten ondorio dira. Kasu honetan berriro ere ikusi dugu etxebizitza eskubidea merkatu arrazista eta espekulatiboa elikatzeko nola erabili den. Eta guk argi dugu, etxebizitza duinik gabe ez dago bizitza duinik. Eta ez dago indarkeriatik ihes egiteko aukerarik. Prekarietateak ez du soilik pobrezia eragiten. Arriskuan jartzen gaitu eta kasu honetan hil egiten du.